Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin senideok. Aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoiuz. Jainko guzti alduna, iguzu Nereo eta Akiles zure martirien babesa senti dezagula, eta haien martiritzaren bidez fede lekukotza ikaragarria eman digutena uler dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Paulo zeramatenek Atenasa eraman zuten, eta gero itzuli egin ziren. Silas eta Timoteo lehenbailen Paulorengana etorri zitezela mezuarekin. Paulo Arepago erdian zutik honela mintzatu zen. Atenastarrok oso jainkozale ikusten zaituztet, hortik zehar nenbilela zuen jainko iduriak ikusten, aldare bat arkitu dut hitz hauekin. Jainko ezezagunari. Arabada, zuek ezagutu gabe gurtzen duzuen horren berri emateran atorkizue. Lurbira eta lurrean diren gauza guztiak egin dituen jangoikoaren berri ematera. Zeru lurren jauna da bera, ez da eskuz egindako etxeetan bizi. Ez dute giza eskuek zaintzen, ezeren beharrik ezbaitu gauza guztiei bizia, arnasa eta gainerako guztia ematen dienak. Arek atera ditu gizon batengandik, lur osoan bizi diren gizon guztiak, noiz eta non bizi behar duten erabakiz. Guztiak bere bila ibil daitezela nahi du, ea itxu mustuka bederen arkitzen duten, naiz eta bera gutako bakoitzagandik urruti ez egon. Izan ere, harengan dugu bizitzea, ibiltzea eta izatea, eta zuen olerkari batzuek esan duten bezala, haren jatorrikoak gera. Beraz, jangoikoaren jatorriko baldin bagera, ez dugu uste izan behar jangoikotasuna urre zilar edo harriaren antzekoa denik, gizonaren eskuz eta buruz landua alegia. Jangoikoak alde batera uzten ditu jakintza gabeko denboraiek, baina orain gizon guztiei eta leku guztietan bihotz berri daitezela agintzen die. Izan ere, gizadia auzi zuzenez epaitzeko eguna jarri du, hortarako berak aukeratutako gizonaren bidez, eta gauza hori gizon hau hilen artetik piztuz egiaztatu du. Hildakoen piztuera entzun zutenean, batzuek par egin zioten, eta beste batzuek honela esan, hurrengo batean entzungo dizugu horretaz. Eta Paulok alde egin zuen haien alde artetik. Gizon batzuek jarraitu zioten eta sinistu egin zuten, haien artean Dionisio Areopagotarra, Damaris izeneko emakume bat, eta beste batzuk. Ondoren Paulo Atenastik atera eta Korintora joan zen, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, gauza asko dauzkat zuei esateko, baina orain ezin jaso dituzue. Egiaren espiritua datorrenean ordea,
berak zuzenduko zaituzte egia osoraino. Arek ez baitu bere buruz esango ezer, entzuna esango dizue eta etorkizuna adieraziko. Arek goretsiko nau neretik hartuko baitu eta zuei adieraziko dizue. Aitak duen guztia nerea da, horregatik esan dizuet, neretik hartuko duela eta zuei adieraziko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, apostoluen eginetako irakurgaian entzun dugu San Pablok Atenasko Areopagoan egindako hitzaldia. Pentsatu behar dugu, Areopagoa zela, hain zuzen ere, garai hartako jakinduri tokirik importanteena. Esan genezake, ez dakit, halako toki berezi bat, jakintsuenak, garai hartako pentsalariak, filosofoak eta joaten zirenak. Greziak, esan genezake, hoixe zuen bere altxorrik handina jakinduria, pentsamendua, filosofia eta halako kultura indartsua zeukan, bere hizkuntzare greziera garai hartan ekialde osoan zan hizkuntz nagusia, lingua franca bezala garai hartan, eta Areopagoa zan, esan genezake, tokirik importanteena. Eta Paulok han hitz egiteko aukera izan zuen, eta jakina, ez zezaken halako, esan genezake, fundamentu handirik gabeko diskurtso batekin, horregatik garbi ikusten dugu ongi pentsatua joan zela Pablo han hitz egitera, hangoei pentsaraztera, eta oso gauza politiak esan zituen. Hasi zen, halako zea bat eginez, kontutan izan da, haiek han ikusi zituen, jangoiko askoren imaginak zituztela, garai hartako politeismoa eta zenbait jainkoren irudik. Pentsatzen dut Zeus eta Apolo eta Neptuno eta olakoak izango zituztela. Eta bat hutsik zegoan, edo hutsik baino jartzen zuen jainko ezezagunari dedikatutakoa. Eta Paulok hortik, esan genezake, edo hori erabilita hasi zuen bere hitzaldia. Esanez, ni jainko ezezagun honetaz hitz egitera natorkizue. Orduan, seguru asko hasiera hortan danak pixkoat jakin min horrekin egongo ziren, eta hasi zen nolabait ere adieraziz jaingoiko ezezagun horrek gauza guztiak egin dituela, etorri dela guregana, maite gaituela, horiek denak adierazi zizkien, eta harrituta bezala danak entzuten ari ziren. Gero de, esan zien Pablok, hain zuzen ere, garai hartako beste greziar baten poesiak eta aipatzen ditu, esanez, haren jatorrikoak gerala. Greziar baten poesian bat hartuta, seguresko poesia ezagunen bat izango zen, garai hartako poeta ezagunen batena, hortik abilatuta ere beste gauza edarra esan zuen Paulok, jangoikoaren jatorrikoak gerala, jangoikoak bere seme alaba bezala maite gaituela. Eta gero hildakoen piztueraz hasi zen. Eta orduan bai, ja ez ziotela gehienek behintzat entzun nahi izan. Batzuk parrezka hasi ziren, eta beste batzuk esan zioten oso modu edukatuan, bai, beste egunen baten entzungo zaitugu ontaz. Esan genezake ekialdean batez ere, hori da esatea ez dugu entzun nahi, isildu zaitez. Baina modu edukatu batean esan zioten. Hala ere gutxi batzuk sinistu egin zuten eta jarraitu egin zioten. Batez ere agertzen zaizkigu Dionisio Areopagotarra, eta seguru asko izango zen garai hartako jakintsu bat Greziakoa, eta halako komunitate txiki bat egitea lortu zuen Pablok. Edozein kasutan erakusten digu Pablok zeinen importantea den, esan genezake, toki bakoitzean modu ulergarrian fedea adieraztea. Kontutan izan da, bertako kultura, bertako hizkuntza, bertako, esan genezake, mentalidadea ezinbestekoa da. Historian zehar, misolariek, gehienek behintzat, hala egin izan dute. Oso politia da, orain hemen Amerikan nago, eta politia da garai hartako misolariek, 16. eta 17. mendeetan etortzen zirenek, nola ikasten zituzten hemengo hizkuntzak, eta garai hartako kantak eta badaude hemengo hizkuntzetan, misolariek fedea
ulertzera eman ahal izateko, eta oso gauza polite da. Azken finean, fedea bakarra da, eta berbera da denentzako, baina egia da fedea sustraitu egiten dela. Gure eliza, ez da eliza kosmopolita bat, baizik eta unibertsala, kultura bakoitzean, hizkuntz bakoitzean, leku bakoitzean sustraitzen dela. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jainko maitea, sakrifizio honen bidez zure jangoikotasunaren partaide egiten gaituzu. Iguzu gure bizitza ezagutzen dugun egi horren islada izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu jangoiko guztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrenan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta osasunaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, eta Carlos gure hartzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolu santuekin
eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zuria dezu erregetza, zuria gospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman patasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, eta emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zatoz jauna zure herriari laguntzera, eta erreinuko misterioetan sarrarazik dezun ezkero, egizu gure pekatuzko bizitza zarra utz dezagula, eta betiereko biziaren nobedadea bizi dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, Aleluia, zure gandik sortu dena, Aleluia. Ilobitik xutitu da, Aleluia. Zeru lurren erregina, Aleluia. Aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, Aleluia.